Biharamunean, arratsaldez, herriko kalerik jendetsuenaren erdi-erdian jarri eta antxokitxoa antolatu zuen lau makila eta zapi bat beste dekoraturik ez zuela. Orduantxe hasi nintzen nik eskatzen. Batez ere oihuka hasi zenean. Zatozte eta ikus, zatozte eta entzun kontatuko dizuedan istorioa. Orduan konturatu nintzen neu izango nintzela txotxongilo obra hartako aktoreetako bat. Egia esan, ez dakit oso ondo istorioa azaltzen. Norbait galduta zebilen basoan, hori ziur. Berak esku batez gugitzen zuen panpinari basoan galdutako aurra deitzen zion. Gero, eskarreko eskuan ni ateratzen ninduen. Panpinaren atzetik abiatzen nintzen, baina ez nuen inoiz harrapatzen lortze. Beno, nik hasieran pentsatu nuen noizbait harrapatu beharko nuela, baina, bai zera. Gero ohartu nintzen dena ipuina zela. Basoan galdutako aurra ez nuela sekula santan harrapatuko, eta interesa galdu nuen. Ateratzen ninduenean, oihu egiten zuen. Basoetako suge beldugarria! Eta airean uhinak marrastuko balitu bezala mugiarazten ninduen. Ura sentsazio atsegina. Horrezek txoratzen ninduen. Hala, bada, ura guztia esperientzia berri harrigarria zen niretzat, baina batzuetan baita aspergarri samarra ere. Batez ere, basoan galdutako aurra eszenategitik desagertzen zenean eta nik jendaurrean bakarrik geratzen nintzenean.